Okondon gaude, Astobiza upategiko maazti ederrak dituzu hauek, arratzaldeon, ilaski arratzaldeon ahosa hauda ikusten ari zareten guztioi. Norbere familia, norbere lagun artean onena izatea zerbaitetan, ez da ez gauza makala, auzo edo herriko onena izatea gauza handia da. Upategi honetan lortu dute beraien produktu bat munduko onena izatea. Zatozte gurekin Astobiza upategia bizitatzera. Haupa, Mikel, ze moduz? Kaixo, oso ondo, zu zer moduz? Ondo, toki hontan, toki paregabe hontan, zaiguzu, nun gaude? Hemen, justo hemen, Okondon gaude. Aiarako aiararen herri txiki batean. Ta hemen, Astobiza dugu, Astobizako upategia. Astobiza upategian, zer egiten duzue, maazti guzti hauekin? Astobiza upategi familiarra, Arabako txakolina egiten du batez ere. Arabako txakolina jatorri izendapena duena. Hemen ikusi dezakezu dute, adibidez hor, Ganiko Gorta, mendian, eta justo hegoaldean dagoen, hegoaldera kokatutako dagoen maaztietan gaude. Ze sortzen da hemen? Giro berezi bat ardo nahiteko? Bai, hori da. Hemen justo hegoaldera kokatuta dagoenez, eguzki gehiago dauka, ez da maiztintzako hori osona da, ez dute hainbeste esatesuna hartzen. Eta hori, bestalde, natura, basoak eta ditugu, maazti hauek babesten, eta hori azken finean kalitatea eta hori, paisajea eta hori, nabarmentzen da maaztietan. Ze ateratzen da hemendik? Hemendik ateratzen da batez ere txakolina, hori da gure produktu estrella. Hala ere, zaitu gara beste produktu egiten edo maazti hauekin, hori, produkzioa diversifikatzen pizkat, eta lortu dugu egitea Ginebra alde batetik, eta duela 2 urte hasi ginen pizkat bermutaren ideia batekin lantzen, eta duela pare bat hilabete atera genuen bermut berezi bat, ez? Eta bermut horren usainarekin hurbildu naiz ni, mundu mailako... Hori da. Hollywoodeko Oscarrak bezalaxe, Astobizako bermuta munduko honena omen da. Hori da, ez genuen espero, eta gainera egiten dugun lehen aldia da, eta sorpresa hori mendigute, así que oso posik. Eta beti ere inguruko baliabideekin... Hori da, zaitzen gara, jaraldeko hori xarma hori edo produktu ezberdin horiek, txakolinean, bermutan eta Ginebran isladatzen, eta hori zaitu dugu eta hori lortu dugu, eta oso posik gaude. Eta hori nola egiten da? Ze erabiltzen dezue, adibidez? Adibidez, erabiltzen ditugu Armentiako basoko ipuruak, hemen aiaraldeko ipuruak, hemen marrubi silvestreak erabiltzen ditugu. Zaitzen gara, naturak ematen dizkigun baliabideak lantzen eta hartzen eta hori, bermutan isladatzen edo. Eta bermutarekin sari hori lortzeak ze suposatzen du? Bultzada handia? Bai, batez ere ateak ireki. Onarpen hori izatea, azken finean zure lanari, zure lanak eskertzen du halako sari bat izatea. Eta hori, bestalde, ateak irekitzea. Bermuta, orain jendak irakurtzen du Astobiza, bermut ikaragarri egin du. Erosiko dute bai ardotxo bat, edo Ginebra bai dute, Ginebra erosiko dute bai. Así que hori, ateak irekiaz, batez ere. Ozen, Iban. Epa. Hauek dira gure hormigoizko arrautzak eta erabiltzen ditugu ardo ezberdin eta berezi batzuk egiteko. Hemen lortzen duguna da, ardo txakolina den ardo honi berezitasun edo konplexotasun mai bat ematea. Lortzen dugun produktua, zera, malkoa, eta ardo hori dator barrutik. Hori da, eta malkoa berezia. Hau, 2 urte segon aparte, beste 2 urte ikutzen dugu barrika hauetan, baina hau da oso berezia, hau edición limitada, artículo de lujo, totalmente. Baina gaur etorri gara bermuta probatzera, ez? Bermuta probatzera etorri gara, eta bermuta hemen duzue. Hori da, hemen dago bermuta. Botilla eta hau, ointxe esaldu dira zer lan hau. Bai, gaur egun bermuten normalmente dira gorriak edo gorrizkak, ez? Baina guk txakolinaren filosofia horrekin mantentzeko helburuarekin egin dugu bermut txuria. Eta hortaz aparte, badaude jendea nahi duela gorria edo larroesa edo,
kolorante natural, maaztietatik datorren kolorante natural batekin, deitzen dela antocianinas, lortu dugu potillatxo batean sartzea, eta gero zuk nahi duzun kolorea lortu dezakezu zure bermutan. Ze kuriosua. Baina orain nahi baduzu ikusiko dugun egiten dugun. Zuka hintzen dezu hemen, zuzau dezu etxian. Hemen prestatuko gure bermuta, baina gale, behar izango dugu limoi bat atxik, mesedez? Limoi bat hartukoet? Hori da. Bai? Edo zein? Edo zein, nahi duzuna. Bueno, goian daudenak ez eskatu, zenien naiz oso ondia, separian dagoena, Vale, primeran. Naiko honekin? Primeran. Ta, nun prestatuko dugu? Hemen txertan. Etxia bezala. Hori da. Bueno, nola prestatu behar da munduko bermutik onena? Lehenengo, bakoitzak bere erara. Hori da. Azken finean hau da disfrutatzeko eta gozatzeko eta zu nahi baduzu ez dakit zer. Olio batekin bazar dezakezu, baina guk hemen egingo dugu produktu ahalik eta gehien errespetatzen. Horretarako bakarrik izotz pizkat erabilko dugu eta hori gure limoi baten azala, bale? Gero dago kolorearena, esan diazun kolore horrena. Hori da. Osea, bermuta holaxe dator, txuria. Hori da. Txakolinen antzerako errespetu horregatik, ezta? Hori da. Eta nik nahiago baldin banuke kolore gorrizka horrekin, botella txikia erabili behar dugu. Erabiliko dugu hori, boteatxo bat. Lehen esan bezala, mahatzetik etorritako kolorante natural bat da, antocianina ditzen dena. Zuk nola duzu guztoko? La rosa edo gorria? Gorria. Bale, orduan, ikusi nola tintatzen den. Bale? Orain, holta bat emanez. Kolore aldatzen zaio. Hori da, baina hau bermuta da, Bermuta hori, kolorante natural horrekin. Bale? Txuria nahi izan ezkero originala mantendu, gorria nahi izan ezkero, toke txoiek eta bain, toke magiko hori nire nik jasotako limoi erronekin. Hori da. Orduan, orain, pizkatu zein du. Batez ere aurki ditzazkegu zain tipo zitrikoak. Nabari da zerbait, bai. Bai, hori da. Kolore detxo honek, botatze honek, ez dio aldatzen Ez, hori azken finean bermuta da. Bermuta kolore pizkatekin. O txuri hartu, edo kolore honetan hartu. Bai, hori da. Haizu nik usain dut eta badaka hola nabaritze zaio inguruko, zuk esan dezun lehen landare fruitu horiek, daztatzia balda hoia. Lehenengo usain dut, eta gero daztatu. Hori da. Bai, harra dagoa. Ederra. Ni neuk ez dakat almenik izateko mundutik onena den edo ez den, baina goxua eta ederra dagoela bai bintzat. Hori da, azken finean gozatzeko da. Mikel, plazerra izan da, zurekin Asto Giza bizitatzea, zuen jarduera lehen eskutik ezagutzea, eta orain, hau moztutakoan, hau bukatuko dugu lasai, ezta? Noski, eta beste diko patrako ditut. Noski baiet. Eskerrik asko, Mikel, lasai horrela. Zuei. Aio!